Hain zuzen ere Azpeitiko udalak omendu nahi ditu Amets Amubieta eta Maialen Aldalur dantzariak Euskadiko txapelketan txapeldun izan direlako, historian lehenengo azpeitiarrak, eta horregatik nahi dizuet udal zinegotzi eta alkateari oholtzara hurbildu zaitezten eskatu, dantzarien ondoren, hain zuzen ere Mikel Ibarzabal, Kontxi Martija eta Eneko Etxeberria prestatu gerorako, eta nola ez, omenduak izango zeraten Amets Amubieta eta Maialen Aldalur, azken bikote honen ondoren etorriko zeraterako. Eta besterik gabe, zorionak Azpeitira etorri zeraten, txapelketara parte hartzera etorri zeraten 18 bikoteoi, dakizuen bezala Azpeitiko dantza suelto 14. sariketa da gaur ospatzen duguna, dantzari guztiek dantzatu dute, eta orain dator omenaldia. Lehen aipatu dizuet, Amets Amubieta eta Maialen Aldalurrek lehenengo aldiz Azpeitira ekarri dituzte Euskadiko txapela eta zapia, eta ez hori bakarrik, baita Nestor Basterretxearen eskultura ere. Azkeneko hilabete hauetan Azpeitiko udalak saiakera bereziak egin ditu bikote hau omentzeko, baina ez da posible izan. Eta azkenik, txapelketa honetan, Azpeitiko udalak nahi ditu omendu gure bikote dantzaria. Etorri zaitezte Amets Amubieta eta Maialen Aldalur. Eta txalo, bero bat, gure Euskadiko txapeldunei. Azpeitiko udal zinegotziak eta alkateak ere etorri, omenaldi honetan parte hartu nahi dezueta. Esan da bezala, seguran urtero ospatzen den dantza suelto txapelketan, hain zuzen ere aurten 38. aldia da, txapelketa ospatzen dana, eta azpeitiarrak izan dira historian lehenengo aldiz, txapela, zapia eta Nestor Basterretxearen eskultura jaso dutenak. Eskultura hau Azpeitian geldituko da urte betez, Azpeitiko udalari emango dio bikoteak, azpeitiarrentzat. Zorionak Azpeitiarrei. Azpeitiko udalak era berean trofeo batzuk eman nahi dizkie esker honez, bide hontan egindako lan guztiagatik eta Azpeitira trofeoa eta eskultura ekartzeagatik. Hala, Enekok zorion bero-beroak eta txalo bero-bero bat.
ia hasitako bideak horrela segitzen duen, eta fandango bat dantzatuko dute orain, denoi guztion erakusgarri Euskadiko txapelduna dira, eta fandango bat dantzatuko digute. Txalo bero bat. Bueno, galdera gutxi batzuekin egingo izkitzuet, uste dut, importantea dalako, azpeitira ekarri dezue txapela, gainea esan diate, histori guztian lehenengo edo gaztenak, bikote gazteenak zuek izan zeratela, ez da? Bai, ala izan da, eta, bueno, gure gure lanakin da, pentsatzait merezitzen dula, eta guztua. Osondo, eta nahiko genduke jakin ia noiztik zabiltzaten zuek dantzan, noiz hasi zinaten dantzan ikasten, eta zeinekin, zein izan da zure irakaslea, zuen irakaslea? Horre, ni hasi nintzen taldekuen, 5 urtekin hola eta beti Luixekin. Eta gero ametzekin pareja bezala beranduo. 8 urtekin hola, baino segituen. Eta zenbat demora daramazu elkarrekin dantzan? Ordundik aurtea, beti batea bizibilizen gara, Luixekin da beti batea. Ederki, eta seguran, dantzarako nola prestatu zinaten, nola bizi izan zen duten txapelketa hura, ze oroitzapen dauzkatzue? Egun hartako zein oroitzapen? Udaran asko ensaia genuen batea, algenun dana, gero ni estudio ikasketatiken Bartzelona jun berri zenun, baina beha Luixekin handanian bakarriken algenun dana eman da, gero torritakun ikustea konplizia diba keula eta hori ez dela segitun galtzen da. Bai, ikusten da, bikote egina zaudetela. Eta bueno, azkena, ikusi ezue ze zerrenda daukagun, txapelketan zenbatek parte hartu duten, eta zuek batez ere ze gomendio emango zenizkiokete jarraipena egin nahi dunari. Bueno, dantzaiti egarra dela, eta aldan onduna pasatzeko, eta guztua zibili, eta disfrutatzi, Horre, betire irabazti gustatzea, baina irabazli bakarra dago, eta pike asko duteye, ontxe balelen, ontxe bestie, baina ez da, etzi behar naiz dagun batin atzinin, zuk dantza gustatzea almazatzu, egin berda gogorla nien, beti tortzeala txapela lortzeko aukerie. Hori da, txalo bero bat, ez etxi eta batez ere ondo pasatu dantzan. Zorionak, bikote. Luis Alberdik ere, bikoteari, oparitxo bana eman die, txalo bero bat.